Agertu behar duguna da Burdin Martxa, orain dela 25 urte burutu zen Burdin Martxa, haren urte hurrena dela eta zenbait ekitaldi prestatu dire egiteko eskualde honetan. Horretarako elkartu gara, garai harteko enpresa batzordeko kidea, Baiti Eskudero, Fernando Arozena, eta ni, Jure Mitxeltorrena. Eta bezaldetik etorri zaizkiu ere bai Labe Garaitikan, hango komiteko ordezkariak, Nestor Alvarez eta Carlos Pérez Soto. Barandu bezala, orain burutzen dira 25 urte, eta gogoratu behar dugu 30. hamarkadan Sakako labinetegietan izan ziren borrokak latzak, lan baldintzak eta hobetzearen, hitzarmen duin bat egitearen, eta barkadaretan Labe Garaiak eros egin zuen Sakako labinetegiak, orduan lan baldintza honik hobetuz, baina ez erabat gero borrokak segitu baitzuten. Hurrengo hamarkadan, 80. hamarkadan, ja baziren filtrazioak, bazirela informe batzuk, McKinsey delako eta informe batzuk, nahi zutela ordenatu Europako siderurgia, eta ordenamentua aretan leku txarra zuten estatuan ziren 3 altzairutegiak, Altos Hornos del Mediterráneo, Bizkaiko Labe Garaiak eta Asturiaseko Ensidesa. Proiektu aretan, 2 ixterat markatzen zuten Saguntoko edo Mediterraneoko Labe Garaiak eta Bizkaiko Labe Garaiak. Hurrengo hamarkadan, 80. hamarkadan gauzatzen joan zen, eta orduan orduko borroka handirik gabe Mediterraneoko itxin zuten, eta birmodatze bat egin zen Bizkaiko Labe Garaiak eta Asturiasko Ensidesan lantokien etorkizunarako. Hartan, garbi gelditzen zen Labe Garaia ixterat proiektatzen zutela. Asmo horren antzinean, sindikatu guziek, nola Bizkaiko Labe Garaikoak eta barnean ginen lantokikoak, eta baita ere Asturiasko Ensidesakoak, diseinu bat, borroka diseinu bat egin zuten plan horiek frenatzearen edo bertan bera uztearen. Eta izan zen Burdin Martxa, denak ezagutzen dugun, Burdin Martxa. Izan zenean 2 zutabe nagusi, Barakaldotik eta Asturiastik, baina baita ere Lexakak egin genuen beste zutabe txiki bat, Barakaldoekin edo Labe Garaikoekin bat egin arte. Orduan, urriaren 9 hasitako martxa bat izan zen Madrideraino. Aipatu behar dugu, martxa horretan ikusi genituela elkartasun keinu haunitz, pasatzen ginen herrietan eta ikusten zuten nolabait eredugarria borroka hori, eta hori zen nolabait irakaspen nagusi bat ikusi genuena martxarekin. Martxa akitu zen eta diseinatu zuten planak antzinatu zuen. Aipatu behar dugu, Madriderat aiatzeko ginela, nola Eusko Jaurlaritzatik eta nola Madrideko gobernutik ez zutela inolako asmorik beren planak aldatzeko eta bat egiten zutela Labe Garaiak ixtearekin. Hori gero ikusten genuen bezala eta gauzatu zen bezala. Eta hori nahi dugu orain nolabait gogoratu eta horretarako prestatu da honen 27ko erakusketa bat, gero xehetasunak eta erango dituena baitik.
erakusteko nola izan zen, zer historia izan zen, argazkiakin, bideokin eta prensa probarekin. 25 urte geroago ikusten dugu egoera berditsuan segitzen dugula. Nolabait, kanpotikan diseinatzen dute Euskal Herriak izen behar duen sare ekonomikoa, sare industriala, sare alzai eta beste arrotako sarea, eta ez dutela nolabait kontenplatzen hemen herri honek, Euskal Herriak bere buru jabe izateko behar dituen sareak garatzea. Orduan, guk kartzen dugu, orain dela 25 urteko borroka gaurko gunerat, eta ikusten dugu bide bakarra dagoela segitzea borrokan, nahi baldin badugu langile klasearen lan baldintzak eta etorkizuna bermatzea eta herri honetan eroso bizitzea. Eta, aipatu dugun bezala, xehetasuna gero aipatuko dituzte duden 27. Nik bakarrikan, gainetik eman duzuet Egitaragoen programa edo zer duen. Orduan, urriak 27an, argitzondeko 7an, izango da konferentzia edo hitzaldi bat, eta hor ponente izango da Xavier Barrutia, Etxeberria, eta ekonomia doktorea Euskal Herriko Unibertsitatean, eta hone bere garaian egin zuen tesis bat, esan edutxo beraga, itxia, labe garaian itxiera, etzegoela motiborik egiteko, hori erabera politikoa izan zela, eta orduan, bera egin du azterketa kritikoa eta testigantzak, jarri ditugu, elkarrizketak eginak eta ez dut pixkat jendeak ez. Horren honotikan, izango da luntz txiki bat, eta hasiera emango dugu erakusketak ez. Erakusketan, argazkiak, garai hartako presagiriak, bideoak, eta erakusketa egongo da irekia, laru batean egin duzian, goizetan 10:00-tik orduak arte, arratsaldeko lotarditik 8:00-tik arte, hola. Eta igandean goizean parte. Eta hori da pixkat beste lagunak esan dut esan behar zuten guztia, nik ditut zer gehiago esan beharrik, animatzen zaituztegu, hori edatzea pixkat eta hori jendean animatzen edatortzea. Besterik ez,